Nola eta nolakoa. Gazteleraz berdin esaten diren arren, euskeraz desberdindu egiten dira. Ez da gauza bera, tontua izatea edo tontotuta egotea. Gauza batek ez dauka erremediorik, tontua izateak ez du erremediorik. Aldiz, tontotuta egonda, esperantza badago, pixka bat eskantzatuta pasa daiteke. Ez da gauza bera, modu batekoa izatea edo modu batean egotea gaur, eguna berezia izan dalako. Ni oso ume alaia naiz, baina gaur triste nago. Nire jostailu berria apurtu egin zaitelako. Nolakoa galderari erantzuteko izan erabiliko dugu. Alaia naiz, baina nola galderari erantzuteko egon aditza erabiliko dugu. Triste nago. Alaia naiz, baina triste nago beraz. Kontuan hartzeko beste gauza bat, pluralak nola egiten diren. Nolakoak gara, alaiak gara, baina alai gaude edo triste gaude. Inoiz ez da plurali jartzen nola galderari erantzuteko, baina bai aldiz nolakoa galderari. Beraz, nekatuta gaude, triste gaude, ondo gaude, gaizki gaude, denak singularrean. Ni oso garbia naiz, baina gaur futbolean aritu naiz eta zelaia zikin zegoen. Eta orduan ni zikin nago. Noski, pertsona garbi zara, baina zikin zaude. Eta zuek denak pertsona garbiak zarete, baina oraintxe bertan futbolean jolastuta gero zikin zaudete. Bai hoxe, garbia gara baina zikin gaude. Beraz esango dugu, alaia naiz, baina alaiak gara, jatorra da, baina jatorrak dira, goxoak dira, baina goxoa da. Aldiz, triste dago, triste nago, baina gu 1.000.000 pertsona izan arren, triste gaude. Nekatuta nago, nekatuta gaude, eta 1.000.000 pertsona izan arren, denak nekatuta gaude. Bestera batera esan da, nola galderari erantzuten dion moduzko ateberri horri, inoiz ez diogu plural markarik jarriko. Ze konturatu balin bazeate, nolakoa galderari adjektiboekin erantzuten zaie. Handia, txikia, polita, itxusia, aldiz, nola galderari adberbioekin, moduzko adberbioekin, ondo, gaizki, eta bar. Ez da erraza, baina horrela lortuko dugu.